ze sorpresa. Azteko, Garitanotako. Ia ontako amazazpila deukot zeuen ganoatzeko ezinbesteko agerraldia dauderion egiteko gure etxeko ume txikien bizi posa luzatzeko geure posa luzatzen baita euren irri bakoitzeko euren irri bakoitzeko. Arratsalde guztioi, lehenik eta behin eskerrik asko, gaur hona bizikosaren jaialdira aurkezpen honetara etorri zarien guztioi. Ikusten dut, mugitu gara batzuk, beste batzuk irailaren 17an etorreko dira, baina ikusten da ja, derio irrikitan dagoela egun hori heltzeko. 15 egun eskaz gelditzen dira, irailaren 17a heltzeko, lan mordoa egin da, eta benetan lan mordoa egin dela. Gero, oinarriak ja jarrita daude, baina ondino lana gelditzen da, eta aspertzekoa da danok laguntza. Eta, baina, nahiz da ondino 15 egun gelditu, barrantetan da ja jai giroa. Eta egunak aurrera minahala, ziur egon, jai giro hori areagotu egingo dela eta danon animoak ere gorantzea egingo dutela. Gaurkoan, hemen gure nire aldatzen ikusten duzu esan laguna hauek etorri jakuz jaia aurkeztera, alde batetik danok ezagutzen duzuen Deriostar Gaizka Garitano, Bilbao Atletikeko entrenatzailea dana, bestetik hemen nire eskuinean dagoen Martin Bertso, eta gero biziposa elkartetik Leire Isegi, hemen batzuk ezagutzen duzue, eta beste batzuk seguro amaituko duzuela ezagutzen, denbora pilo bat ematen dago orain derion, eta gero gure eseniakeren izenean, Luis Malandaluz bai Deriostarra bera eta danok ezagutzen duzuena. Nire partetik eta udaletxea osatzen duten pertsona guztien izenean, eskerrik asko. Eskerrik asko, jaiarekin bat egin duzuen guztioi eta gaur hona etorri zaren guztioi. Eskerrik asko, biziposa elkarteari eta gure zeinak elkarteari. Eskerrik asko, gainontzeko elkarte guztiei, ere beste elkarte askok ere parte hartuko dozuelako. Gero, bolondrez edo voluntarioi ere eskerrik asko. Izan ere, zuen laguntzari esker, eta egun hauetan ematen duzuen laguntzari esker, eta egun horretan emango duzuen laguntzari esker, irailaren 17an derio bizi postu egingo da. Eta Deriostarrok aukera izango dugu, garen modukoak mundu osoari azaltzeko. Eta horregaitik, benetan, eskerrik asko. Gero, zailtasun sozialak dituzten familiek eta gizarte desabantaila egoeran dauden haur eta familiek jakizue, derio egun hauetan zuekin bide lagun izango direla, baina bide lagun izango direla gaur eta beti, beraz, horregon gara. Eta nire partetik, gonbidapena luzatu gura dut, Deriostar guztion izenean. Gonbidapena Deriostarrei, gonbidapena txorierritar guztioi, eta zergaitik ez, Euskal Herri osoari ez. Etor zaitezte dano, euskara, elkartasuna, irria, jolasa eta auzolana nagusi izango duen egun eder horretara. Etorri danok gonbidatuta zaudete, Deriostarrok beso zabal hartuko zaituztegu, eta beraz, irailaren 17an danok Deriora, irailaren 17an danok biziposa jaiara, eta zuen zain egongo gara. Eta beraz, ordura arte.
zure daitza. Kaixo. Bueno, porrotxek eskatu zidanean gaur hitz batzuk esateko, pixkat lotzatuta sentitu nintzen, esan da, behar bada, nien naizelako egokien egin hitz egiteko, batez ere, niri bizitzak karta oso onak eman dizkiolako beti. Beti aldapan bera bizi izan dut bizitza, beti txikitatik futbolari izan nahi nuen eta lortu nuen, entrenatzailea izan nahi nuen gero eta lortu nuen, familia ez dut arazorik eduki, toki poli batean bizi naiz, azkenean karta oso honekin jokatzea eta hemen hitz egitea biziposari buruz nire ustez errezegia da, ez? Nire ustez meriturik handiena zuek daukazue hemen zaudeten familiak eta hemen ez dauden asko eta hemen zaudeten elkarteak eta besteengatik gauzak egiten dituzuenak, ezta? Horiek zarete benetan guretzat erreferenteak, idoloak, ez? Gaur eguneko gizarte honetan balore batzuk hartzen ari dira, egia da. Teknologiaren mundu honetan pixkat zeintzuk dira gaur egun erreferenteak, futbolariak, abeslariak, youtuberrak, eta nire ustez gauza batzuk hartzen ari dira eta zuek mantentzen dituzue gauza horiek, ezta? Jendeari laguntzea, beti besteengan pentsatzen, bestei laguntzen, eta gainera nola eta beti irrifarre bat egin, ezta? Orduan ni zehozer badut esateko da, eskerrik asko, zuek egiten gaituzue pertsona hobeak. Egunero hau ikusita, eta jaialdia hau ikusita, eta elkarte hau ikusita, ematen diguzue guri, gehiago telebistan agertzen garen hori, lezio bat ematen diguzue egunero, eta benetan erakusten diguzue zer dan garrantzitsuena bizitzan. Behar bada gu bizi gara arduratuta gauza txikien gatik, eta ez gara konturatzen benetan zer dan garrantzitsuena bizitzan honetan, eta horregatik eskerrik asko, zuek zarete gure referenteak egazenik, askotan nik ezagutzen ditudanak bintzat, Jose Mari, Txustra Burua, beste guztiak ez beti daudenak besteengan pentsatzen. Eta gero biziposaz, nola esan diraten hitz batzuk esateko, nik bi gauza aipatuko nituzke beste guztien gainetik, ez? Bata da, biziposan niretzat da erabaki bat. Erabaki bat hartzen duzuena zuek guztiok, bizitzari aurre egiteko, irrifar batekin, zaitasunen aurrean aurrera egiteko, azkenean bizitzak bete ematen dizkizu bi bide, bata burua makurtzea eta triste egotea, eta beste bat da zaitasunen aurrean aurrera egitea eta irrifarre batekin. Eta nik uste dut zuen erabaki hori, bizitzari aurre egitea eta irrifarre batekin, ez da bakarrik biderik egokiena, baizik eta beste gehien laguntzen dien bideaz. Eta gero bigarrena aipatu nahi nukena da oso kutsakorra dela. Eta nik berarekin egoten naizenean, edo horako jendearekin egoten naizenean beti pozik baten naizetzea. Behar dugu gizarte honetan eta danon nahi dugu egon horrelako jendearekin, ez biziposatuen jendearekin, nire ustez oso kutsakorra da, pozik dagoen jendearekin zuke askoz ere motibatuago sentitu zarelako, askoz ere irakaskuntza gehiago hartzen dituzulako bizitzaz eta horregatik animatzen zaituztet horrela jarraitzera. Jarraitu kutsatzen hori, irrifarre hori, bai nehei, bai arazoak dituzten familiei eta nire partetik bakarrik eskate jarria egin, 17 abera menderio betetzen dugun danon artean, eta laguntza gehiago behar bat duzu, beti hongo gara prest eta jakina ezazuen gure idoloa izateko da benetan. Gaizkaleritzek emozionatu egin naute, eta puntutxo bat dago. Zue badakizu zer den bizipoza? Batzuk bai, ez datzuk ez. Irailaren 17an ezagutuko duzue, eta ezagutzen duzuenak oraindik gehiago. Zetenetan egiten hau zabala osatu dute gure laguntxok eta osatu dugu. Bai, hoxe, 23 elkarte daude bizipozan. Batzuk txikixiagoak, beste batzuk handixiagoak. Baina denek sekulako lana egiten dute. Eta hori ezagutarazteko jolas
txorien mokoa bezala, txorien nolako mokoa izaten dute? Horrelako, ez da batzu txikia, ez da batzu handia, irailaren 17an, horrelako moko mordo bat egingo ditugu, horrelako piko mordo bat eta piko jolasa egingo dugu. Horro, zu ezagutzen duzu? Bai. Ea, bota zenbaki bat. Bakarri iragita manarte zenbatze tekoa da. Bai. Hortu bat. Zazpi. Zazpia. Borrela, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Eta gero kolore bat egongo da, eta kolore bakoitzaren azpian hemen daude 4 ataltxo. 4 pertsonaia egongo gara. Martin Bertxo, Mari Calambre, Kable Talambre. Larga vista, zergatik dago deria. Eta tiritatxo. Eta ondo gara, 4 pertsonaia horrek. Eta gero gehiago ere bai, Horrotx, Mari Mototx. Eta guk esango dizuegu, edo emango dizuegu, pistatxo bat. Eta pista horrekin joan beharreko zarete elkarte baten txokora. 33 elkarte gongo dira, bakoitzak ere txokoarekin. Eta bertan, jolas edo probari bat emango dizuete. Eta behin 4 proba gaindituta, horrelako bizipozako pultzera zoragarri bat irabaziko ditu. Eta dena poso-posiko ospatuko du irailaren 17an. Barkatu. Emozionatu egiten, ez du gehiago itzeiko, ez dela emozionatu egiten. Atxarreon. Eta, hasi aurretikan, eskerrekin batu eta, eskertzak luzatzea denoi, bai Derioko herria, txorien, deno den guzti hori, zenean festa auzolanean antolatzen egia lago, eta gitarra oso polit bat daukagulako eskuartean, ez? Eta, nik azalduko ditut gehien bat, egitarra eta guztion kontuak, baina gehien bat ere zehaztapenak. Bai, jakiteko adibidez, egitarra irailaren 17ko egitarra ja, aurkeztu genuen uztailean zehar, orduan, egitarra osoa daukazute bai bizipoza.eu orrialdeetan edo sare sozialetan Facebook eta Twitterren eskura daukazute egitarra osoa, baina, jakitearren, egun horretan hemen Derion 6 gune izango ditugu, jaia izango da egun osoko jai bat, goizeko 10etan hasi eta atxaldeko 6ak bitarte irango duna. Derion esan bezala, bokatuko da jaia kirolgunearen inguruan, eta egongo dira 6 gune diferente. 2 gune izango dira ikuskizunak aurrera emango dianak, batetikan kiroldegi barruan, eta baita ere kanpoan jarriko da karta bat, hor esan bezala egun osoan zehar ikuskizunak izango dira. Gero bestetikan egongo dira, beste 2 gune egun osoan zehar tailerrak egongo dianak, ikusgarriak, elastiko, eskulanak eta bat, hori egun osoan egongo dianak. Eta bestetikan egongo dira 2 gune ere frontoiaren gunean, bertan batetikan bazkaria izango dana, 1000 pertsonentzako izango dana, eta beste frontoi barruan ere elkarte guzti hauek presente egongo dianak egun osoan zehar, ez elkarte hauek izagutzeko aukera izango dela egun osoan zehar. Orduan, detailetan sartuz, ikuskizunei dagokionez, hainbat izango dira, adibide bezala bai Bertoko Zamudio Trikitilaria, Taberna Egitariko lagunak, Kantarel Euskalaino Mediko lagunak, Piperduneko lagunak, Han eta Piratak Barrandan, Pirritx Borrotx eta Mari Mototx, Kukukoeko lagunak, Josu Kamara Ikunko Talaria, eta bar. Eta, detaileak jakiteko, detaileak zehaztapen bat jakiteko, egun osoko festa hau doain izango da egun osoan zehar, eta bakarrekan ordaindu beharko da paiazoa, Pirritx Borrotx eta Mari Mototx ikuskizunerako sarrera 5 eurotan izango da, eta sarrera horiek erosteko bizipoza.eu orrialdean ja salgai daude, eta oikatzen dizuegu aurrero ez erostea, sarrera guztiak internetez jarri dialako salgai, eta dagoeneko ia 500 gora sartuta daude, eta egunean zehar, egun horretan, baino, lehenago internetetikan erostea hori da aholku bat. Bestetikan bazkariko txartelak ere, batetikan bizipoza.eu orrialde horretan ere 5 eurotan salgai daude, eta Derioko tabernetan ere fizikoki salgai egongo dira aste honetatik aurrera jaiak 17 bitarte, eta egunean bertan ere txartel horiek erostuko
batzuk erostea ere, gomendatzen dizuegu, ez? Eta bestetik jakin ezazuen egun horretan ere 6 Junio egitaz aparte elkartasun tombola bat izango dela. Bertan ere hainbat eragilek aportatu dituzten opariak izango dira eta 2000 oparitik gora banatuko ditugula egun guztian zehar. Txosna ere izango da, txosna bat izango da bai edari eta taldoekin egun osoan zehar. Eta, azkeneko kontu bezala, esan dagoa, ez? Egun ere, boluntres lanean arituko zeaten hainbat eta hainbat pertsona izango zeate bertan. Eta, oraindik ere jendea animatuko balitz, animatzen balin bada, egun horretan, voluntario lanetan aritzea, itxasorekin harremanetan jarri eta izena emateko aukera izango duzuten. Eta hori, animatzea, irailaren 17an, denok, alaitasunez, elkartasunez, egun polit bat pasatzea. Arratsalde on. Bueno, gure zeinak elkartearen izenean, zer esan, ez da erreza. Jaia Uderion antolatzeko proposamena etorri zanean, eta gure zeinak elkarte txikitsu bat da. Ordan erronka handia zen guretzat. Eta elkarteko gehienok, beldorrez eta ebideginek, hau zer, hainbeste jende mugitu, beste biziposa beste jai batzuk ezagutzen dituena, bertan egondak duten. Baina, sorpresa izan da, edozein TJ, udaletxetik hasita, edozein elkarte, pertsona partikularrak, edozein joka, guztiok esan dozue baietz. Eta hori, ez bakarrik diseinak elkartetzat, biziposaretzat, eta proiektu honetan sinesten dugun hainbat eta hainbat pertsonentzat emozionatzeko gauza bat. Eta zentzu horretan, eskerrik beroenaz, edozeinekin, edozer eskatuta, erantzuna beti izan da baietz. Eta ezetza izan denean esan da, ezintasun bat egin ez gogo falta edo proiektuarekin bat ez etortzea. Orduan, beste mundu baten alde zerbait egin daitekela sinesten dugu, uste dugu beste mundu bat sortu aldugula guztion artean, guztiontzako, guztiok toki bat izan dezakeguna. Eta horretan ari gara. Eta bizitzak karta honak, zein txarrak, zein ertainak izan, biziposa jarrera bat da. Ez da bakarrik erabaki bat da, baina jarrera bat. Bizitzaren aurrean dugun jarrera. Eta hemen gaudero uste dut jarrera hori amakomunean dugula eta hor parte hartzen dugula. Besterik ez, gure zeinak elkartean emozio handiko eguna eta egun hau, irailaren 17, lan handia dago atzean, baina jende asko dago hor lagun eta alegin guztia jartzen, eta uste dut lortuko dela, jai polita, alaia, koloretsua, eta uste dugu eguraldiak lagun egiten badeu, egun zoragarria pasatu dezakegula guztiko artean. Eta hortik hasita, gonbidapena luzatu, Derio, Txorierri, Bizkaitar, Euskal Herri eta mundu osoko jendeari gonbidapena, irailaren 17an Derion zita bat duzu. Eskerrik asko. Esaten nuen moduan, ate guztiak jo eta guztien aldetik baietza jaso dugunez, hemen atzean bizitzako beste elkarte batzuen partaidea daude, baina hemen alboan gitarrarekin gehienok edo bentsat askok ezagutzen dugu gari dago, eta guretzako garrantzitsua da hemen alako naizka edo hortzi edo gari edo robots eta alako jendea gotea. Eta berak baietz esan duenez, berak zer egiten duen, abestu.
iruditzen zaitoan, tabarreitzen du, atzean utzitakuan. Nire memoria azkorra, aspaldi garrantzitsua zara, erredikulua iruditzen zaitoan, tabarreitzen du, atzean utzitakuan. Egunen batean garai hauek ere, frigoroak irudituko zaizkit, naiz gaur indar guzti saiatzen gean, bizi